Lasarte horiako esperimentu hori, bereziki ikerketa bat bideratu genuen, eta ikerketa horren berri, emango digu gaur, ba, ikerketaren egileak, bigarren lerroan jarri da, Pello Jauregi, Euskal Herriko Unibertsitateko ikerlaria, soziolinguistikan aditua, eta Lasarte horiako, Pello, kontatu digu, zer egin duzuen Lasarten. Lasarte horian, zea, urtean behin maratoia egiten da, eta aurten erabaki zuten bertako txakun euskera eta kultura elkarteak eta baita ere udalak, aurrera pausu bat ematea Euskaldunguaren aktibazioaren ildoan. Eta diputazioak ildo hori lagundu zuen ikerketaren bidez. Hain zuzen ere, esperientziak eduki behar zuen tamaina handia, eta orduan esperientzia hori ongi dokumentatzea eta hortik ikasitakoak gero zabaldu ahal izateko eta nolabait informatu ahal izateko beharrezkoa ikusi zen. Ekimen horri eman zitzaion izena izan zen, baietz 40 egun euskeraz, eta bigarren lelo bezala do, irten armairutik. Hain zuzen ere, badira euskaldun ugari, euskaldun izan arren, euskeraz hitz egin arren, euskeraz egiteko ohitura ez duena. Irten armariutik adierazi nahi du, nolabait, euskerazko erabilera hartara saltoa egiteko prestasuna. Urrian hasita eta abendu bitartean izan ziren 40 egun horiek. Eta ekimen hori arrakastatua izan zen parte hartzea handia, ia 3000 lagunek parte hartu zuten. Bi talde multzotan edo bi figuretan oinarrituta. Diseinua egin genuenean, ikusi genuen baldintza sozialak prestatu behar zirela herrian, euskararen erabilera hobetzeko. Eta gutxieneko egoerak eskatzen zuen, multzo handi bat, Belarri Prest izena duena, iaia 2000 lagunek eman zuen izena hortan. Pertsona hauek euren funtzioa da, herritar guztiei esatea, nik euskeraz ulertzen dut. Eta euskeraz ulertzen dudan neurrian, gustora hartuko nuke jendeak niri euskeraz hitz egitea, ulertzen dudalako. Tipologia horretan sartzen da jendeak oso ondo ulertzen duena, sartzen da jendea erdizka ulertzen duena, eta sartzen da jendea gutxiago ulertzen duena. Beraz, pertsona hauek euskeraz ulertzen duten neurrian, euskeraz ular dezakete, baina akaso ez dira hitz egiteko gauza, baina bai euskeraz ulertzeko. Eta beste alde batetik, bigarren figura zen, ahobiziak. Ahobiziak, hori ikusten duzue zuen eskubian, ahobiziak ia 1000 lagunek eman zuen izena, eta hauek dira euskararen printzipio aktiboak, hauek dira euskaldunak, konpromisoa hartu zutenak, astebetez euskeraz egingo zutela, euskeraz ulertzen duen jende guztiarekin. Ezagunak izan ezkero, pues, beraiek bazekiten norekin egin zezaketen euskeraz eta norekin ez. Eta jende ez ezaguna izan ezkero, aholku bazen lehenengo hitza euskeraz egitea, konprobatzeko pertsona horiek euskeraz ulertzen duten, ala ez duten ulertzen. Eta ulertu ezkero, haiekin euskeraz egiteko. Bueno, orduan, nolabait, euskara kontuak beti solasa da, bikide behar dira. Orduan, batek euskeraz egingo baldin badu, behar du solaskidearen oniritzia eta gutxienez ulertzeko gaitasuna. Eta bi figura hauek, baldintza sozial horiek, errepresentatzen zuten. Emaitzak, ikerketaren emaitzak, ekainaren bukaeran egongo dira prest eta argitaratuko dira. Aurrerapen gisa esan dezakegu, grafiko honetan ikusten dena, zein nolako evoluzioa egon den euskararen erabileran kanpaina egin eta gero. Ikusten da nire eskuinean, lehenengo erabilera da erronka, edo nahi baduzu, esperientzia hasi baino lehenago, zein zen parte hartzaileen euskararen erabilera. Ikusten duzue, 1963koa. Bigarren neurketan, erabilera bi, hor agertzen da, ia 20 puntuko igoera
eman dala erronkari heldu ondoren, edo erronkaren parte hartzearen ondorioz. Eta interesgarriena da, erabilera hiru izeneko neurketan, hori eginda, esperientzia bukatu eta handik hiru hiletara. Nolabait, ja, esperientzia bukatu eginda, egoera normalera itzuli dira pertsona horiek, baina hala ere mantendu egiten da, eutzi egiten zaio, erronkan zehar lortutako erabilera maiori, uneko larogeita bat. Beraz, aldaketa handia egon da kanpaina honi esker, eta emaitz horiek denboran zehar mantendu egin dira. Azkeneko beste datutxo bat, belarri presten funtzioa zar nolabait pasiboagoa, beraiek bakarrik guk ulertu egiten dugu, guri euskeraz egin nahi baldin baduzue, eta guk euskeraz egingo dugu gure gaitasunaren arabera. Batzuk bai, beste batzuk ez. Datu honetan ikusten da belarri presten jokaera esperientzian zehar nolako izan den. Eta ikusten duzuenez, batez ere porzio zati urdinean, belarri prest gehienek joera izan dute, beraz, hamarretik ia zazpik, joera izan dute, beraiei euskeraz egin dietenean, beraiek ere modu naturalean atera egin zaie euskeraz egitea. Moldatu egin dira solaskide euskaldunaren mintzo hortara. Eta gero, gainera, joera nabarmen batekin. Horrek esan nahi du, euskararen erabilera kontuetan, persona batzuk euskaraz egiteko joera baldin badaukate, baldintza sozial egokiak dauzkatelako, normalean, gainerako jendeak gaitasun minimoa baldin badu, joera du egokitzeko eta euskarara ere jauzi emateko. Beraz, aktibazioan gutxi batzuk behar dira, baina baldintza egoki sozialakin, eta espero dezakegu, jende askok erantzungo duela modu positiboan euskarazko jarduera horren aurrean. Eta hoiz izango litzateke, idei nagusiak, datuak. Aurrerapen bat eskatu genuen Pelio hori, datu mordo bat etorriko da, ze ikerketa oso sakona izan da, baina Pelioak gaur etorri hartzun hau kontatzera, eskatu genuen baita ere, kontatzeko beste elementu bat, beste ikerketa bat, berak gidatu duena baita ere, eta Aldundiko Ogasunean indena, ulermenaren gainean, honen guztiz osagarri dan kontu bat. Hau da, ahobizi eta belarri presten artean elkarrizketa komunikazio egongo bada, ezinbesteko baldintza da, elkar ulertzea. Eta beraz, euskal hiztunok gaztelania ulertzen dugu, gaztelania hiztun guztiek ez dute euskara ulertzen, orduan, mesedegarri izango litzateke, ulermena berariaz landuta, denbora azkar batean ulermen hori lortzeko metodologia bat edo tresna. Eta Pelio hortan ere aditua da hizkuntza ohituretan, da bereziki hizkuntza ohitura galdatzean eta da justu bere jardun esparrua. Eta bazebilen nontan lanean da Ogasunean entzun esperimentu konkretu bat, orain eskatu nion esplikatu dezala zertan dan hori, eta gero Ogasuneko lankideak ere kontatu dugu. Pelio, kontatu dugu hori. Badaramatzagu bi urte soziolinguistika klusterrean metodologia moduko bat lantzen, lantokietan baldintza sozialak lortzeko euskeraz egin nahi duten pertsonek euskeraz egin ahal izateko. Euskeraz egin nahi dutenek euskeraz egin ahal izateko baldintza sozialak behar dira. Eta gutxieneko baldintzetako bada, solaskidek euskaraz ulertu behar dutela. Hitz egitea ez da funtsezkoa. Onuragarria bai, baina ez da funtsezkoa. Nik euskaraz egingo baldin badut, nire kideak ulertu behar du. Orduan, baina konturatu izan gara, azkeneko sei urtetan lantokitan gabiltzalako euskararen erabilera bultzatu nahian, hainbat metodologiak planteatzen, lantoki askotan ez dira baldintza sozial horiek, badira kide batzuk
ulertzen, gutzi ulertzen dutenak, oso gutzi ulertzen dutenak, edo bat ere ulertzen ez dutenak. Olako kasutan, ezin da, euskararen kide batzuk, lankide batzuk euskaraz egin, nahi baldin bat ezin dute egin, baldintza sozial hori gertatzen ez delako. Orduan, euskararen erabilera desblokeatzeko egoera horri heldu behar zaio, neurri handi batean, eta horregatik uler saioak izeneko metodologia prestatu genuen orain dela bi urte, eta hasi gara esperientzia piloto batzuk. Zehazki orai agertzen dira hiru esperientzia, bata Gipuzkoako Foru Ogasunean, lau lagunekin, ez dira talde handiak, esperientzia pilotuak dira, metodologia ikusten ari gara, Eibarreko Armeria Eskolan, zazpi lagunekin, abiatu gara, eta Donostiako Fagor Arrasate lantokian, bederatzi lagunekin. Saio hauetan metodologia da benetako elkarrizketa, baina euskeraz. Euskerazko komunikazioa oso gutxi ulertzen duten pertsonekin. Beraz, hor trebatzailearen zeregina da, euskera errezean hitz egitea, komunikazioa euskeraz izatea, baina oso euskera errezaren bidez, eta etengabe konprobatuz kideak ulertzen ari diren, ala ez diren ulertzen ari. Ulermenaren konprobazio egiteko gaztelania erabiltzen dute normalean, o beraiek ulertzen ez dutelako eta are gutxiago hitz egiteko gaitasuna daukate, beraz, trebetzaileak euskera errezean komunikazioa produzitzen du, hitz egiten du, eta kideek konprobatu egiten dute ulertu duten ala gaztelaniaz. Modu horretan, elkarrizketa erreal horren bidez, baina euskeraz, helburua da denbora laburrean kide horiek ulertzera iristea. Ahalik eta urrutien ulertzera iristea horrek desblokeatuko lukeelako lantokietan euskeraz egin nahi dutenek euskeraz egin ahal izatea. Eta, helburua, esan bezala da, euskerazko ulermena hobetzea denbora laburrean oso gaitasun txikia edo bat ere ez daukaten pertsonekin. Eta metodologia, elkarrizketa errealean oinarritzen da, euskera erreza erabiliz eta ulertutakoa konprobatuz, egiaztatuz, normalean erderaz egiaztatzen da hori, kide horiek hitz egiteko gaitasunik ez daukatelako. Beraz, ulermenari ematen diegu garrantzia lantokietan baldintza sozialak sortzeko eta nolabait euskararen erabilerak duen blokeo puntuak gainditzeko. Magia moduko zerbait ematen du, baina funtzionatu dezake labentza sumatu dugu, eta hain zuzen hortarako, elitxari bilok, Mikel egin zitu mitartan. Mikel Azkarate, Ogasuneko lankidea, euskara gaietan konplize erabatekoa, eta Mikel kontatuko digu, Ogasunean zer ikusi duten esperientzia honen inguruan. Arrega, Mikel. Kaixo, egunon, guztioi. Bueno, lehenik eta behin, esan ikerketa lerro bat izanik, baduela elementu kognitibotik asko. Baina, kaso honetan ere, esan behar da, emoziotik ere asko izan duela esperientzia honek. Ia zazpietakoa, ulertze zaioen inguruan, baina aurten jarraitu duena ulerrizketaren bidetik. Hau da, oinarrizko adierazpenera ere zuzenutako esperientzia. Eskatu diate, ulertze zaio hau eragina nolakoa izan den. Bi metodologia, bi pauta hauek emateko ulertze zaioak eta ulerrizketa zaioetan. Nik esango nuke eragina hiru arlotan izan duela. Batetik izan da maila personalean, hiztunaren gan izan duen eragina. Batetik behin, entzun nion Kika Munarrezi, hainbat jende, orain dela hogeita piko, hogeita hamar bat urte, zeako bidean hasita zegoela, Everesteko bidean hasita zela, baina oinarrizko kanpamentuan gelditu zela azkenik. Hau da, euskara ikasteko prozesu hortan, ustez, goraino iritsiko zela, baina bidean gelditu zen, ez da.
Orduan, esperientzia honek lortu duena da, euskararen ikasketa prozesu hortan, oinarrizko kanpamentu hortatik areago pauso bat ematea. Ez? Eta orduan ja, oinarrizko ulertze maila batera iritsi da pertsona, hiztuna, eta lantaldean hori lagundua izan da. Ez? Eta nintzako hori oso importantea da. Eta ez bakarrik oinarrizko ulertzen maila hortan, bezik eta ja, pertsona batzuek adierazpen bide hortan, euskarazko oinarrizko elkarrizketa batea iristeko bidean, ere pausoak eman daude. Horrek lantaldean ireki duen bidearekin, ez da. Motibazio aldetik ere beste eragin importante bat izan da. Ze barruak mugitu dienean, iztun oiengan, horrek urrengo pauso bat ematera eraman ditu. Eta netzako hori ere importantea da, ze ulerrizketa metodologia aplikatzeko orduan kondizioa sortu dira. Ez bakarrik oinarrizko ulermen maila batera eristeko, baizik eta urrengo pauso bat emateko. Eta azkenik, erabilera aukera handiagoak. Alegia, ulertzen maila gainditu edo goratu den neurrian, lantaldeak eragindu ulertze eta adierazpen esperientzia gehiago. Hau da, barruko komunikazio batzuk, posta elektroniko bidezkoak edo bestelako elkarrizketa oinarrizkoak ere, erabileran eragin handikor bat izan dute. Lantaldeetan ere eragin handi bat izan du, horra aipatzen den mitoen erorketa. Askotan gertatu izan da, hau ezinezkoa da, ez? Zerotik abiatzen den hiztuna, denbora zea batean iristea ulermen maila batea. Bueno, esperientzia honek lortu duena, ba, hain zuzen ere, ulertze esperientzia horiek gauzatu izatea, ez? Orduan, posible da, eh? Eta esperientziak horta eraman du. Liderrak, talde buruak izan dira esperientzia honetan parte hartu dutenak, eta hauek bide hortan hasita, taldearen hizkuntz erabilera eta motivazioan ere eragin du. Hau da, komunikazioetan, ahozko komunikazioetan eta barruko komunikazioetan ere, pues, handitze bat edo komunikazio handitze bat gertatu da. Eta bukatzeko langiroan. Langiroan ere sortu du, konplizitate bat. Horrek esan nahi du, taldearen ahozko harremanetan ere eragin positiboa somatu dela. Esperientzia honi esker. Eta bukatzeko erakundean, Ogasun Departamentuan izan duen eragina. Bueno, komunikazio bat egondanean olako esperientziena, nire, bueno, hizkuntza aldetik egon dien esperientzia dira, zerbait positiboa planteatzen danean, horrek zuzenean eragin badu lantaldeetan. Bueno, esan behar da, Lasarteko esperientzia eremu ez arautu batean, libre batean, kalean, eraman zela aurrera. Kasu honetan, administrazioaren barruan eraman da, hau da, eremu arautu edo arregelatu batean. Horrek esan nahi du, kondizio formal batzu daudela, hizkuntza aldetik, bueno, hainbat helburu, hainbat ekintza aurrera eramateko, ez? Orduan, kasu honetan, somatu duguna da, aldundian azkeneko 20 urtetan, eta batez ere azkeneko urtetan, eman diren pausuak, erregulazioak, ekintzak eta programek, legitimazio bat aurkitu dutela. Askotan, helburuak planteatu ekintzak edo planteatu, baino ez dira gauzatu. Hemen taldeetan ikusi danean, talde buruek aurrera egin dutela olako esperientzia batean, lantalde behaiek legitimatua ikusi dute hizkuntze zea, plantamendua. Eta bukatzeko berrikuntzarako esperientzia bat ere izan da. Hau da, eraman danean olako proiektu bat aurrera, taldeetan aurrera jutea ikusi izan da. Hau da, helburu berriak plantatu daitezkela. Eta hori ere somatu da lantaldeetan. Bai? Ba, eskarrik asko Mikel eta Pelio, hori nahi uste txalo bat merezi dutela, indako lana batez.